Arraunak nire ustez badu osagai bat jendeak kateatzen duna, erabat kateatzen duna. Beste kiroletan ere izango da, honek hori behintzat badu. Eta bat da nire ustez, argi eta garbi, talde kirola da, talde kirolan paradigmari izan daiteke, danok batea, momentu oro, hori bat, bakarrik ezin da, bakarrik etzua senyora arraunean, eta bi, naturarekin, kasuntan itxasoarekin lotura zuzen hori. Hori bat, eta gainera, herri bat ordezkatuz, ezta? Orduan, uste, osagai potenteak eta indartsuak badituela arraunak, gazte jendea katiatzeko. Kontua da, gizartea aldatzen nahi dela, dana nahi dela aldatzen, eta esate bateko ikusten dena da, gero baino gero gazte gutxiago datozela, arazo demografikoa ere badago, kirol eskaintza ere ikeragarria da, esate baterako Orion garai batean, gure herrian, arrauna eta futbola eta arrauna. Eta gaur egun, arrauna, futbola, eskubaloia, eskalada, mendilasterketak, txirrindularitza, surfa, rugbia,